Eagi da Gipuzkoako eraikuntza eskola. Eta hemen dauzkeu 3 heziketa ziklo, eraikuntza familikoek, te deulan ikasliekin erronka bidez, proiektu bidez, ordun irakaslieke taldelanen ite deulan. Ohiko da gelan edo tailerrien 2 irakasle gutxienez eotie, 8 amaiketa gelan eotegea ikasliekin. Orduan, gela etorri eta egun hortako lanak aurra emateitugu gelan. 11 amaiketerrita etena eote, eta gero 11 ordu biterrita normalien tailerrien eotegea ikasliekin. Pertsona bezala nola garatzeien. Ogibide bat lortze be, baina pertsona bezala nola garatzeien. Hori da asko gustatzeitena. Bere burukin segurtasun lortzie, eskola gogukin etortzie, kuriosidadi eukitzi gauzak ikasteko, gauzan zergatile, emozionalkire saiatzea giro goxo bat lortzen eta ikusitea gero ikasliekin. Atzo guraso bilera euki gendun eta guraso daude oso guztua. Ikuste be ikasliek, behaien seme alabak guztua etortzeiela eskola. Orduan hori guretzako ja nahiko.